Leire, Usue, Amaia, Ane eta Usue gara, ekialdeko B eta Dik taldekoak. Iriko, proiektua egiten ari gara beste ikastetxeek bezala eta orain arkeztuko dizuegu. Asteburuetan aspertzen hori zarete eta ez daukazue zer egiteko. Notza daukazue eta beste gazte batzuk ezagutu nahi dituzue. Ekialdeko, irugarren B eta irugarren Dko ikasteak konponbidea daukagu. Gazteleku bat egitea bururatu zaigu eta bertan ekintza batzuk egingo ditugu. Hainbat proposamen ditugu, adibidez, zukalde bat, pinpoin mail bat eta hainbat tailerrak. Gurasoa klase egoteko begirale bat ordainduko dugu eta baita 13tik 17ko tartea egongo da. Gazteleku honetan hainbat helburu ditu, euskara bultzatzea, matxisten aurka jokatzea eta kutsaduraren konponbideak aurkitzea. Espero dugu gure proiektua gustoko izana eta gure proiektua benetan egiteko zuen botoa behar dugu. Mila esker!